Duela zenbait hilabete jakin genuen Txabarreta biok Alfonso bidean zela, itzultzeko bidean zela. Denbora guzti honetan, 10 urte hauetan, harremanean jarraitu dugu berarekin eta Kristianekin eta oso harreman estua izan dugu eta mantendu dugu haiekin, eta jakin genuenean nolabait berehala gertatuko zen zerbait izan zela, geure artean berba egin eta eraki genuen duela 10 urte bukatu gabe utzi genuen filma hori, nolabait bukatzea edo utzi genuen puntuan berrartzea. Eta Alfonsorekin batera kontatzea bidaia, Euskal Herrirako bidaia. Kontatu nahi genukena da, alde batetik, etakide hori baten itzulera, esan dezagun, bere gerra bukatuta, eta kontatu nahi dugu ikuspegi humano batetik, baina baita ere politikoetik, baina beti ere lehenengo pertsonan eta Alfonsoren begietatik, ez? Orduan Alfonsori galdetuko diogu eta kontatuko diogu filma honetan nola bizi duen berak itzulera eta pixka bat errelato nagusietatik kanpo edo batzutan bat eginez, beste batzutan ihes eginez, baina berak bere errelato propio egingo du, ez? Grabaketa batzuk bistan denez eginda daude, baina hasieran gaude. Oraindik bidaia ez da bukatu eta beraz historia ere idatzi gabe dago oraindik. Txabarrek esan duen moduan, dokumentala hasita dago, baina ez dago amaituta, bidean daude. Eta horretarako gaur bertan crowdfunding kanpaina bat martxan jarri dugu Berkami plataforman. Gaur eguerdiko 12etan abiatu da kanpaina eta orain 40 egunez jendearen inplikazioa eskatu nahi dugu guk modu egoki batean proiektu hau amaitu ahal izateko. Arriskoak hartzen dituzkalarik, urduritasuna bada zen eta dena galtzen aldu. Errezena gerako hitz egitera itzulera bat buruz, baina ezakigu itzulera baten edo joaneko bidaia bat eta Alfonsori berari ez zaio gustatzen gehiegi hitz egitea itzulera buruz. Eta beretako gehiago da bideaz hitz egiten du. Bideaz eta bidaiaz. Horregatik guretzako bazuen esangura hori ez. Sagarren denboran joaneko bidaiarako balio zuen Camino Lons horrek, bide luze horrek, orain ere bideak luze izaten segitzen du eta bukaerari gabeko bide bat da, ez? Itzulera bat da finito bat daukan zera bat, bide bat da segitzen duen bide bat eta bide luze bat are gehiago, ez? Eta horregaitik ere, Camino Lons horrekin batera, crowdfundingaren zera honekin eta guk eskatzen duguna da jendeari gure bide laguna izatea. Eta bide lagunak bilatzen ditugu bidaia kontatu ahal izateko, bide luze hori kontatu ahal izateko.